Mendiarekin lotura estua dauka gure urrengo gonbidatuak, e, ba, besteak beste eskala da, en alpinismoan edo mendi lasterketetan ibila da, martxel bere hau, gaur egun e, oi hartzunen baina jaio ekarri dugu, ondarri bira, mengaude kale nagusian, eta ondarri ba, agian itxasoren gatik da ezagunagoa, baina nik basango e, ba, esango nuke zuk beti beste aldera joduzura gaiago, ez? Mendi aldera igual. E, bai, bai, egia esan e, txikitati gaina, belarritatik arazoak izan ditut urarekin, bi aldiz operatutan nago timpanotik, eta, bueno, ura asko guztaren zai, baina ezin dut ez, ba, praktikatu nahi bezala, ba, bueno, ba, nahi gabe, ba, azkenen zerbaitin, eta mendira, mendialdera tiratu beti gehiago. Eta zer izan zara lehenago, alpinista, eskalatzaile? E, hombre, a ber, txikitan gurasoekin juten ginen Pirineotara, gurasoek kristona ofizioa daukate eta gurasoekin joaten ginen Pirineotara. Gero eskubaloian ibili nintzen, e, kirol desberdinetan, e, Ibefikazinun, eta ibe fikasi multikirola, ez dakit, frontoia, tenisa, fugola, eta hura bukatzen, ba, eskala ezagutu nun, eta arrezkero ari, ari gantxatuta. Pentsatzen dut hemen etxinguran esiko zinela ez, beharra jaizkibela aldean, edo... Bai, bai, etxe inguruan hasi ginen, e, ba hemen txakur txiki, faroan eskalada eskola oso txikitsoa da, eta horra hasi lehenengo pauzuak edo egiten, eta gero ba poliki poliki, ba inguruko parajeak ezagutzen, ba pasaian ere doni beste sektore txoba dago, eta, eta hola, xe, pikoketa jako harritan, eta, eta poliki poliki eskala hitz egiten hasi gara eta egia da azkeneko urteetan ba bidaso aldean gero jende gehiago ibiltzen dela eskaladan zer dauka kirol honek zergatik da hornera kagarri Eh, ez dakit, ez dakit, hombre, nik esango nuke eskaladaz aparte surfean ere, bai ez, naturakin kontaktua duten kiroletan e, jende asko da bilela, gero eta jende gehiago, Eh, ez dakit diru adalako juergan gutxi biltzen dien gaur rengo gaztea, gu gure gara juerga asko iten genuen, oain ja gutxi jo, eta, eta bai surfa, bai eskala, ez, jende ez beteta ikusten dien. E, Horren, nik duzun kontaktu hori, eta beste alde batetik, kompetibidade ezak ere bai, ba, bueno, guztora sentiarazten du jendea, eta bakoitza bere mailan ba, ba, disfrutatzea da helburua, orduan ez dakit, agian hori izan daiteke zeagatu. Dena den eskala mota maritate asko daude, ingo diguzu zu, azalpen, laur, laur txoa, bat. E, bai, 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 e, alde batetik e, eskaladan bulderra dago, bulderra da ba, koltsoneta batzukin egiten dena, sokari gabe, zer gabe, eta harri txikitan, hombre, ba, bi, iru, lau, amar metroko bulderra daude, baina normalean, ba, bueno, hortxe lagunekin. Gero, kirol eskalada, kirol eskalada sokarekin, lagun bat behar duzu aseguratzeko, eta seguruak paretean jarrita daude. Eta gero ja pasako ginake ez dakit, eskalada klasikoa, eskalada tradizionala ditzen zailuna, ez, igual paretako eskalada, e, segururik ez dago, edo toki batzutan bai, baina askotan zukera mamartu zuzure seguruak, eta, ba, bueno, pareta iotzea da helburua. Eh, bueno, gero Horretaz e, gain, e, alpinismoan ere ibilia e, zara, mendi lasterketan ere bai, beti mendiaren inguruan? Bai, egia esan bai. E, nere azkenek urteak, e, ez dakit, esango nuke asko aportatze itela, mendiak, asko, bai eskaladak, bai korrikak, eskiak, mendi eskiak, izotz eskaladak, e, ez dakit, asko betetzen hauen kirola da eta engantxatuta nahola, esango nuke. Mm. Bai, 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 bai etxean hasi eta bueno, gero mundu osotik ere ibilizara, mendi ez dinietan, para e, ba, eskalatzen batez ere, ezta e, da, ba, bueno, Josemiten Kalifornian, e, Kanadan, Madagaskarren, ezagutu dituzun tokietatik ba, ba, bereziena edo e, mendian ibiltzeko, eskalatzeko. Ba, ezingo nuke bat aukeratu, eh? Ezingo nuke bat aukeratu, zer netzako toki bakitza bere xarma dauka, bere zaugarria dauka, eta eta orduan ezingo nuke bat esan. E, bakoitzak bere ez dakit, bere erakargarritasuna dauka eta eta dena gustatzen zaizkit. Eta oraindik ezagutzen ez dituztenak ere bai. Eta paretarek zaiena eskalatzeko? Pareta zai asko daude, ez dakit. Pareta zail asko daude, asko daude. E, oantxe bertan nahi dezu azkenen e, Nepalen izan geha, ez da ezer egin, eta han, ba, bueno, deneti dao, baino ez tegu ez erregin, ba, gaixotasunen gatik, txarran gatik, pareta zaiak asko daude alde guztietan, itxeti bertatik hasita, eh? pirinetatik hasita. Mm. bai, bai. Bai, bai. Bidaia horietan, ba, mendiak eta paretak ezagutzea zain, hango jendea eta kultura ezberdinak ere ezagutu dituzu, kontraste handiak ikusiko zen ditu, ez da? munduan zehar? Bai, bai, e, Batez ere nik, bueno, kontrasterik handiena esan nuke, Madagaskar izan agian, ez? Mm. E, bueno, Afrika beltza, ez? Afrika beltza ezagutzeko aukera auki genunan, eta, boa, nahi kontraz teoria asko gustatu zitzaidan, ez? Baina... E, asko ikasten da, asko ikusten da, eta konturatzen zera, ze privilegioa den gutzako, ja, bidaiatzen ibiltzea. Osea, ja, e, aukera hori eukitzea bakarrik, ja, privilegioa da, orduan, ez dakit, hemen, nik uste gauza gehi egi daukagula eta gehi kejatzen gala daukagun bizi modu neako. Mm. Privilegio horretaz ez egiten zuen, e, bidai atzeaz, eta ikusita ba, zenbat bidea egin duzun, ezakit, zure, zure, opor guztiak bideratzen dituzu e, ba, mendira eta bidai horietara? E, ba, bai, oraingoz eta azkeneko urteetan, bai, ez, gainera e, bikotea ere ba, bueno, eskalatzaia da, afizio berdina duka, Orduan burua beti proiektu desberdinetan daukagu, E, lagunak ere bai, afizio berdina dute, eta, eta bai, nire saiatzen naiz nire bidei guztia behintzat, horrekin lotuak egotea. Eta ala izatea, oain goz ematen didan satisfazioan gati behintzat, ala izatea neko nuke. Beraz, bikoteak ere afizioa konpartitzea hori, e, ba, bueno, da, ezta? Bai, nire kasuan bai. Gero, hombre, baitut lagunak, nahiago utena, ba, bueno, e, ba, afizioa eta bikoteak ba, ez, desberdina eukitzea, baino nik asoan nik uste du gaur egun beharrezkoa dela, bikote, nere, bikoteak ere e, afizio berdina konpartitzea, bai, bai. Buruan daukazuen urrengo proiektua, zein da? Bauzu e, bideratuta dagoeneko? Bueno, aingoz, diruz ez gagiltza oso, oso, habera, ba, furgonetakin, azkenen bidea inmerkeak iteitugu, eta, bueno, gabona, bapinino inguruan, ba, Andaluzia aldera ere bai, proiektuak amar, amar mila burua, baina, bueno, goz, lasai, lasai. Eta hemen, eh, gaudela, etxe inguruan horrela bereziki maite duzun txokoren bat, daukagun natur ere monetan? Bai, bai, ba, alde batetik, e, jaizki belasko den zait, ba, bueno, eskalatzen eta korrika ordutxo batzu pasatzen ditut, eta aiako harriak ere bai, aiako harriak ba, ikara harri zait, txoko desberdin pila baitu, eta gero, ba, bueno, nire aita eta ma, nafarra die, eta etxalarreko inguruneare ba, asko, asko ustan zait, bai, bai, bai. bai. Korrik aipatu duzu eta hortaz ez dugu egin, mendi lasterketan ere ibiltzen zara, eta egia da, azkeneko urteetan, ba, bueno, jendea animatzen dela eta hartu duela indarra modalitate horrek, ezta? Bai, egia san, e, kiroloa da, da. E, pf, jende asko, gero eta jende gehiago, karrerak aste bururo daude, e, karrerak bete iten dire. E, hombre, niri ez dakit normala iruditzen zait, askoz politiago iruditzen zait, mendian korrika egitea, e, asfaltoan korrika egitea baino. E, ba, erretxeagoa ez dakit, denbora den azkarra pasatzen da, txoko desberdinetatik eta eta asko gozatzen da. Estalde ere bai, ba, bueno, masifikazio horrek ez dakitze ekarriko gunez, mendirare bai, ez. Mendian lasaitasun ere eskertu itenda, da, orduan, ba, bueno, ikusiko da berzertan bilakatzen. den. Ba, mi esker, Martxel, ikusi duze, mendian ebai eskaladan, alpinismoan, mendi lasterketetan, beti horreiz izaten dugu bueltaka, Martxel bere hau, eskerrik asko gaur gurekin izategatik. Zuei eskerrik asko, beste da tarde.